Bizkortu egin da Europaren gainbehera. Munduko ekonomia ehuneko 3tik gora haztea espero da aurten, 2025ean. Itxurazko jardun ona, pixkanaka oso norabide desberdinetan aurrera egiten duten dinamikak eskuta ditzakena. Muga zergen gerrarekin, azken kartutxoa erabili dute Amerikako Estatu Batuek Txinaren hazkundea gelditzeko, eta huts egin dute. Txinak bere aurrerapen ekonomiko, teknologiko eta zientifikoarekin jarraituko du, duela markada batzuetatik gainbehera doan Amerikako Estatu Batuen aurrean. Honen indar industriala suspertzeko aukera politiko seriorik gabe. Bere benetako apustua adimen artifizialaren bultzada baizik ez da. Bitartean, bizkortu eginda Europaren gainbehera soziala eta ekonomikoa. Alemaniako ekonomiaren geldialdia, 3. urtean, Europako ekonomia osora zabaltzeko arriskua hor dago. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, ehuneko 2 inguruko hazkunde aurreikuspenak distorsionatuta daude, estatu osoan bezala, faktore demografikoengatik, eta ez digute izkutatu behar industriaren geldialdia, bai barne faktoreengatik, bai Europan azaltzen diren arrazoiengatik bere. 2026erako tentsio geopolitikoak dira epe laburreko mehatxurik handiena, baina egiturazko gainbehera eta behar bezala bideratutako politika ekonomikorik eza dira Euskal eta Europako ekonomiak mehatxatzen jarraituko duten erronka nagusiak.